Ni itxaso naiz eta turnomanian egiten dut ekarpena atortxun. Basikamente, atortxo aurrera eramateko behar diren txandoie guztiak, hogeienak, kudeatzen herritauzoekin. Ni Ilune naiz, segurtasun lantaldean nago. Oso gaztetxo hasi nintzen, bueno, jende asko bezala, pues, ona etortzen atortxura kontsumitzera. Eta hasieratik txandak iristen ziren auzora eta apuntatzen nintzen. Uste dut hori da la trajektoria naturala, ez? Publiko moduan, gero txandasumeak egiten, eta gero pues alduena konpromesu pizko bat handiago hartuz eta lantaldean bertan lanean sartuz. Niretzako elkartasuna da bizitzeko modu bat, ezin da ulertu beste modu batean. Azkenan atortxu ez da beste jai bat, atortxuk daukana oinarrian da elkartasun jaialdi bat dela, ez? Atzean dagoena da preso eta islariei elkartasun jaialdia eta azkenan milaka pertsonen inurri lan horri esker ateratzen da horrelako jaialdi potente bat aurrera. Asier naiz, eta atortxuko azpiegitura lantaldeko bolondresa naiz. Aurten hasi naiz, aurten izango da nire lehenengo urtea, lantalde horretan lanean nabilela. Azkenean zuk txanda egiten duzu momentuan ere, barrutik bizi egiten duzu atortxua, baina bide batez ere disfrutatu egiten duzu ia modu berean. Eta aukera dagola bai, txanda egiteko, eta gero baita kontzertuak ikusteko, eta parranda egiteko. Aurten biegun izan da, errezago, ez? Gualik eta oberen zaintzen ditugu txanda egiten daudenak, eta hori nabaritzen da. Osea, jendea urtetik urtera errepikatzen duena, ikusten duzula urtero. Ikusten duzu zenolako potentzialitatea dugun Euskal Herrian, auzolanaren bidez olako historia bat ateratzeko aurrera, ez? Estatu mailako beste festi batzutako jendea etorri zenean atortxura laguntzara, nola flipatzen zuten, zenolako balorazioa egiten zuten, nola posible zen olako 2000 pertsonentzako jaialdi bat auzolanen bidez ateratzeko. Urtero egiten dut negarra atortxun, pues datozkizolako buruan momentu horretan espetxean edo kanpoan daudenak, eta da ikustain beste jende mobilizatu horrengatik niretzako da sunki garria, eta espetxean egon nintzenean, zer esanik ez. Bidali zizkiguten argazkiak, bideoak, eta da pasada bat ikustea, jende hori guztia dagoela nolabait zuri eta barruan dauden beste guzti horiei elkartasuna helarazteko. Eta, bueno, pues espetxean horrelako keinoek mateute kriston indarra aurrera egiteko. Lakuntzan daukat buruan momentu bat, ari ginela jadena jasotzen sortzeko kutxetan, eta talkidekide bat joan zela telefonoz hitz egitera, eta bultatu zela, jo, deitu nahu zela gartzela barrutik, iritsi zaiztiela atortxuko mezua, kunkituta daudela, indarpilo bat eman diela jarraitzeko guzti hau, eta okat momentu hori esan nuela, ba, naiz eta pilo bat nekatu, eske honek merezi du barrukoek ere sentitzen dutelako, hemen guk montatzen ari garenaren elkartasuna. Beti da puntxu bat, haiek barrutik nabarituko badute hau, gu jarrituko dugu antolatzen. Pandemia honek asko mindu egin ditu ez, jendaren arteko interakzioetan eta elkarlanean batez ere. Eta hau izan behar da atortxu gainera horrelako jaialdi handi bat izanik, izan behar da berraktibazio hori eragingo duena eta behar duguna. Atortxu izango da neguan egiten direnak, baina potenteagoa eta hortaz behar da txanda askoz gehiago. Eta importantea da jendeak hori kontziente izatea, ez? Hori gabe ez dagoela atortxurik. Eta ni bere garaian esan duen moduan atortxun sartu nintzenean, hori, azken preso eta ieslari politikoa txan izan arte, hemen egun gorek lanean. Baina hori nortu dertarazi Getxe ozai makari denari Oste eta iruro dira lau
gaur.